egindakoaren balantzea egin dugu egunetan. Tamalez, atera dezakegun ondorio bakarra da. Inora ez doan bide batean erdian gaudela. Gobernu honek herritarren bizi baldintzak hobetu beharrean okertu egin ditu. Gehien dutenen aldeko politikak ezarri ditu. Herritarrei eskubideak eta zerbitzu publikoak murriztu dizkien bitartean eta beti bezala krisiaren aitzakian egin du. Gobernu honek irautea du helburu bakarra. Botereari kosta ala kosta eustea eta horretarako ez du inolako arazorik sustengoa eskaintzeko prest dagoen edozinekin negoziatzeko. Are gehiago, hain presio merkeen egin dezakeenean. Zalantzarik ez dago gainberan dagoen alderdi sozialista, EAJaren aliaturik onena dela. Hala demostratzen dute murrizketak onartzeko prest azaltzen direnean, gero eta jende gehiago egoera prekarioan eta pobrezian ere utzi behar badituzte ere. Baina hala eta guztiz ere, Urkulluk urte erdia darama ekonomiaren hobekuntzaz hitz egiten. Ez dakigu ordea, zertaz ari den, akaso langileen soldatak murriztuaren akziodunen dibidenduak biderkatzen dituzten enpresez ari da, edota istear daudenaz, agurengoaz, Arcelor eta Basauriko ere zabezala. Antzeko goela eskaintzen digu Urkulluk herri honetako normalizazioa politikoan EAJak bere urduritasuna azaltzen baitu gai delikaturen bat mahai gainean dagoen bakoitzean. Ez daki nola jokatu. Aurrera pausorik ez du ematen eta horrez gain oztopo berriak jartzen ditu. Presoen eskubideen aldeko herritarren aldarrikapenari ezetz esaten dionean, edo EAJak ez du Euskal Herria eraiki nahi, ez gurekin, ez da herritarrekin zein eragile sozialen eskutik, Espainian eroso dagoelako. Herritarrek argi dute Urkulluk berak eta bere gobernuak egindakoak suspentsoa merezi duela eta hala adierazi ditu Eusko Barometroan. Lau biztanletik, hiruk, uste du gobernu honek ez duela nahikoa egiten, krisia eta langabezia gainditzeko. Era berean, herri honek bere etorkizuna erabakitzeko galdeketa bat egiteko gogoak ere azaldu ditu gizarteak. Gobernu honek horren aldeko urratsik egiten ez badu ere. Eta gobernuaren kudeak eta txarraren aurrean, EAJak bere zilborrari bakarrik begiratzen dio. Hoi bezala, erreferentzia gisa duten estatuaren aldean pixka bat hobeto egotearekin kontsolatzen dira. Eta bere miserioi aurre egin ezinean, EH Bilduri eraso egiten diote azken egunetan bezala. Horren adibidea, hainbat burukideek dizkigu eskaini digu egunotan. Itxasoari begira dirudiela, hobe du Euskal Herritarren bizibaldintzak desegin dituen olatuarekin kezkatzea, edota Urkulluren gobernuaren politikak eragindako azerrearen olatuarekin. Horren adibide ugari izan genituen atzo, EAEko hiri desberdinetan aldarrikapen ugari entzuntzirelako. Duintasun eske, pobreziaren aurka, enpleguaren alde eta guztien eskubideei begirunez exigituz. Besteak beste, baina EAJak guzti horri bizkarra ematen dio.